Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. Bideo honetan ikusiko dugu ikasleen ebaluazioari buruzko feedback emateko erabiltzen ditudan tresnak. Alde batetik zeharkako gaitasunen aplikazioa aurreko bideoan ere bai azaldu duguna. Nun hemen oharretan feedbacka ematen dugu ikaslea jakiteko nondikan joan eta zertan dijoan ondo eta ze gauzak hobetu behar ditun. Feedback hori izan bezala ematen da gutxienez 2-3 aldiz erronka bakoitzeko. Alde batetik dago bakarkako feedbacka eta gero irakasle guztiok egiten duguna. Beste aldetik gaitasun teknikoen feedbacka. Gure moduluan, adibidez lehenengo lan unitatean, jarduera hau daukagu. Oinarrizko osagaiak mapa kontzeptuala. Baldin bagoaz, bidalketak ikustea, dugu ikusi, hemen, badaudela oharrak jarrita, eta baita ere egitako balorazioa. Feedback iruzkinak hemen daude. Jarduera hauek, edo feedback hau ematen dugu behin jarduera bukatuta dauden eta entregaia ematen diguten. Baina, aurreko bideo baten komentatu gendun bezala, ikasodeian gordetzen baldin badituzte beraien lanak eta gurekin konpartitzen badituzte, guk ahal dugu feedbacka eman beraiek lana egiten duten bitartean. Epea bukatu arte etxoin gabe. Feedback mota hori ere bai erabiltzen dugu. Eta bukatzeko ikasleei feedbacka guk ematen baldin badiegu, beraiek guri ere bai ematen digute feedbacka. Ikaslek ahal diete eman feedbacka beraien kidei, koebaluazioa egiten dugunean, erronkaren amaieran, eta baita ere irakasleoi. Balorazio inkesta honen bitartez. Bai, adibidez, lehenengo erronka bukatu dintzan lehenengo balazioarekin batera, eta beraz, orduan, hemen, ahal dugu ikusi bakoitza bere kideari ze jarri zion. Orain ikusiko dugu guri egindako balorazioa. Hemen daukagu, galderak hauek dira, galdera irekiak dira, eta baita ere esan behar da, importantea, inkesta mota hauek anonimoak direla. Orduan, beraiek ahal dira azke sentitu, nahi dutena esateko. Bai, orduan, galdera hauek erronka interesante izan da, ikasitarakoa zentzua dauka, erronkaren helburuak egokiak izan dira, eskenitako baliabideak egokiak izan dira, erabiltzeko metodoa proposa izan da, ritmoa emandako denbora egokia izan da, giro ona egonda, aldaketaren bat gehiago proposatuko zenduke, beste ohar, komentario, edota hobekuntza proposamenik daukazu. Orduan, berez, galdera sorta ireki honen bitartez egiten dute. Alde batetik erronkaren balorazioa, baina beste aldetik ere bai hurrengo erronkarako ze hobetu behar dugun esaten digute. Bai? Jasotzen dugunean, hau jaitsi egiten dugu, honen bitartez, eta beraiekin egiten dugu saio, taldea hondian saio bat. Nun ikusi egiten dugu ze erantzun orokorrak egon diren eta ze gauza puntualak dauden. Horiei buruz hitz egiten dugu eta erabakiak hartzen ditugu eta adosten ditugu hurrengo erronkara begira. Kasu batzuetan hobekuntza gure esku dau eta beste kasu batzuetan beraien esku. Baina hemen egiten da hausnarketa polit bat, bigarren erronka hasi baino lehenago. Honekin
gai honi buruzko azalpena bukatutzat ematen dut. Beraz, mila esker eta hurrengo arte.